Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaok eta Aldondiko Gobernu Kontseiluko kideek Iberdrolak Bilbon duen egoitza nagusia bizitatu zuten apirilaren 24an. Konpainiako presidente Ignacio Sánchez Galanek egin zien harrera Iberdrola dorrearen barruan. Jose Luis Bilbaok eta Foru Aldondiko gainerako ordezkariek konpainia elektriko horrek Bizkaian duen egoitzako bulegoak ikusi zituzten eta bizita amaitzeko eraikineko zabaltzara igo ziren. Cesar Pelli arkitekto ezagunak diseinatu zuen egoitza. Guztira 41 solairu eta 165 metro ditu, eta Euskadin daukagun eraikinik altuena da. 2007an jarri zuten lehenengo harria, inaugurazioa berriz 2012ko otsailaren 21ean izan zen. Presidenteak nabarmendu zuenez, Iberdrola asko hasi da bere historia luzean zehar. Nazioartean ere zabaldu da eta munduko 5. enpresa elektrikoa da gaur egun. Horrez gain, energia eolikoaren arloan liderra da, eta lehenengo konpainia elektrikoa da estatu mailan. Egoitza Bilbo duen konpainia hori Euskadiko barne produktu gordinaren 2% da, eta 1.000 milioitik gorako erosketak egiten ditu inguruko enpresei.